egin dezala motor hori. Hori jaiko, eragirak eragirak duzu, izatu egitasuna, eta eragirak eragirak duzatako dut. Egizu, izatasunea gurekin batek duzatzen duzatzenia, batek eta izala batekin egiten dut pasunea. Zure egitek espiritu san, horrekin batean, jaiko eta jaiko baita, izali eta izali eta eta hitza jainkoarekin zen.
eta jainko zen hitza. Hitza hasieran jainkoarekin zen, gauza guztiak haren bidez eginak dira. Eta egindakorik ezer, ez da uragabe egin. Hitzagan zen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunpean argi egiten du, baina ilunpeak ez zuen onartu. Hitza zen egiazko argia, mundura etorriz gizaki guztiak argitzen dituena. Munduan zegoen eta munduaren bidez eginaren arren, munduak ez zuen ezagutu. Bereen gana etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, haren izenean sinisten dutenei alegia, jainkoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Hauek ez dira, giza ondoretik sortu, ez da giza nahieratik ere, jainkoa batik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta ikusi dugu haren hitza. Aitagandik, graziaz eta egiaz, betea datorren seme bakarari dagokion hitza. Jaunak esanat. Egu berriok guztion, aurrena, alako egun seinalatutan, nik esango duke, guretzako, sinistu nontzako, ezinbestekoa da, elkarri alako desiorik onenak opatzea. Batzuk besteekeko ditugun euroko martxan eta jolakotan komeni zaigu gerritzea bezala pixkoak pentsatuz gure bizitzaren inguruan, gure ingurukoen inguruan eta batez ere gure bihotzak ukibarko lukeena eta bestela eskatu behar bihotu jangoiko hori da maitasuna laguntzeko, adiskidetzeko, mesede egiteko borondatea. Eta, hain zuzen ere, gure erlijioan ezinbestekoa duguna, eta jakina mugatua gera, askotan kostatzen zaigu, askotan hanka sartu dezakegu, baina nolako egun berezietan oso importantea da, berriz ere, hortan zauzartu eta saiatzea, berriz ere, azken fini gauza importanteenetara jotzea. Gaurkoan, Jesusen jaiotza ospatzen ari baigera. Jesus, orain dela 2002 urte, Belenen jaiotzela. Eta bere mezu printzipala hoxera maitasuna ere. Bere presentziak, gero bere hitzak, bere ereduak eta dena bezala, adierazten dugu jangoikoak zenbateraino maite gaituen. Berak egin gaitu, ez gara kasuan dut dutxo bat, baina ez da konformatu gu egitearekin bakarra. Gurekin egon nahi du, guk berak maite gaituela ulertzen nahi du. Horregatik, Belenen jaio zen. Horregatik, gure artean bizi izan zen, eta horregatik ere gure artean egitu zen. Hain zuzen ere, jangoikoak bere jaiotza eta bere bizitzarekin adierazena egin gauza printzipala hoxe. Berak ez du gu ikaratu nahi. Berak ez gaitu gu indarraren edo lujoaren edo beste erozelen bidez gu liluratu nahi. Berak gure bihotzak maitasunaren bidez irabazi nahi ditu, konkistatu nahi ditu. Horregatik, ez dugu ikusten jainko izugarri bat, bildurra ematen duena, izugarrizko agerpen bat, jendea txinista tarpen, edo izugarrizko toki lujozko baten olakorik ez dugu ikusten. Ez zaigu modu hortan agertu. Seguru asko, gizan hartan idara ezagututa, eta garai hartakoa ere, eta zonal hartakoa ere ezagututa, horrek efektu haundiagoa okiz ezagir. Agertu zan baritzen utik jesten, txinista tarten, zuan ezko aingeru pilo baten artean, edo modu
harrigarri zalapartatxu batean etorri izan baliz. Efektu handiagoa izan zitek zezaken segundu asko, baina ez zen hori bere borondatea. Berak nahi zuen guk umilitasuna estimatzea, berak guregan duen eragina ez izatea, hilura edo ikara, baizik eta maitasuna eta goxotasuna. Hau txiki jaio berri bat ikusten begularik estalpe batean, aberez inguratuta eta hartzaitxo batzuk bisitan dituela, ez dugu ikararik sentitzen. Maitasuna baizik, gertutasuna baizik, eta hori da jangoikoak guk sentitzea nahi duena. Erakutsi nahi dugu, demostratu nahi dugu, zenbat egino maite gaituen. Eta bere bizi osoan, hoxe da, suma dezakeguna. Baina bere jaiotzak oso modu, oso modu berezian demostratzen dugu hori. Eskatzen diogu, gauko ospakizun honek gure fedea biziagotu dezala. Eta baita ere gure maitasuna. Berak, hoxe bat utxina edo jarroiko maite gaituela. Naiz eta gu perfektuak ez izan, naiz eta askotan dut esartu, berak maite gaitu. Eta nahi du elkar maitatzen saia gaitezela ere, berak maite gaitu ebezela. Hoxe eskatzen dugu gure fedea eta gure maitasuna handiagoak egin ditzala Belenen jaio den Jesus Antxoak. Gracias.
Thank you.
oikoarekin dotxa, Thank you.
zaintza.